Kaixo, Aiora naiz, Arianariko sortzailea, mankomunitateko joskintza ikastaroetako tailerista. Makinarekin ekingo diogu gaur eta martxan jartzen irakatsiko dizuet. Makina martxan jarriko dugu, horretarako lehenengo gauza orratza jartzea izango da. Orratza batzuk borobilak dira oso eta beste batzuk lauak alde batetik. Gure makina hauek normalean orratza lauak erabiltzen dituzte. Alde laua paretaren kontra paretari begira jarri behar dugu. Horretarako torloju hau askatuko dugu eta orratza barruraino igo. Ongi estutu. Hurrengo pausua izanen da kanila prestatzea. Kanila prestatzeko aria hartuko dugu eta hemengo marrazkitxo hau jarraituko dugu. Eskuarekin buelta batzuk emanen diogu eta egingo duguna da kanila blokeatu. Behin bueltak eman dizkigunean eta kanila blokeatu, pedalari emanen diogu eta kanila beteko dugu. Beteta dagoenean, desblokeatu, moztu eta kanileroan sartuko dugu. Kanileroan sartzeko kontuan hartu behar dugu kanilak erlojuen orratzen zentzuan bueltak ematen dituela. Zirrikitu horretatik sartu eta hemendik atera. Kanileroa hemen sartuko dugu, kajoia jarri eta orratza enhebratuko dugu oraingoan. Pausoak jarraituko ditugu, makinak ja bere pausoak zeintzuk diren azaltzen dizkigu. Hemendik sartuko dugu eta azken pausoa izanen da orratzatik aurretik atzera aria sartzea. Aria prensatelasaren erditik sartuko dugu. Garrantzitsua da enhebratzerako orduan makina prensatelasa beti goian egotea. Aria ez tiratzeko. Orain ja kanilako aria zirrikitu honetatik aterako dugu. Horretarako eskuinaldean dugun ruleta jaitsiko dugu, beti guregana eta prest dugu gure makina josteko.